Apa da noi, prodizketan eta bigarren jardunaldira iritsigia, FIFAkoa, Elche Erreala. Eta bueno, barkatu aldez aurretik pixketa hotza akaso nahikotuko duzute. Kriston katarra gena, eta bueno, zarateko naiz mosketarik egin gabe, nio akaso mosketa txikin bat egingo da, bastak doministiko iteko omukiak entzego, porque, vamos, nagon bezala. A ber, Reala. Alineazioa betuko dut. Bale, eta... Bai, hau etxena ditut. Hau aparte jarri berdet, baina... Bueno, urrungoako ja jarrikoet, kornerrak eta penaltia zen egote dituen, eta faltak eta horiana. Ja aldez aurretik jarrita. A ber, ba... Bo, utzi ingo, eta hau pixkat zarrera. Ez da asko kostatzen da. Da... Arba, saltzen diren joan ekipo bakoitzaren amaikakoak, zuek ikusteko. Ai... Arbitro ez ditu jartzen, izen, benetazko izenak. Eta bain, Realana. A ber... Ba, holas. Bai behaiek eta bai guk informazio berdina daukau. A ber, ba. Aurrekoak bideoan konturatu nintzen eta oain pixka konturatzen naiz, pixka ralentizatu bezala egiten deala. Aber urrungoako zen dezaketan, hori konpondu dezaketan. Ze berez eluk errendizatu erko, porque nahi pintzen laro eta marre FPS-etan doala. Así que... ez dakit bat zeatik denegia esan. Uix. Ah, Charlie. Zeltasuna bentzetik got dute, FIFA 12-tik. Oain, pasetan da zeu gehiagoen berdezu, hau da. Pasetan ere zeure habilitatea kontutan hartzen, jolazak. Pixkanaga aurrera. Alberto. Tezainak. Jo, Markel Bergara gustatzen zago iotzea. De dio. Karo. Gero, zelai erdian. Venga, bela. Ez, luzegi. Pena. A ber, irazten degun. Aziratean pentsatzen zeltasun honekin jolaztea. Baina ikusiko nuke partu gehiena galtzen nahi naizela eta
ondo ezin detela jolastu, ba... Gol! Ze ona! Ederra jokaldia, eta... Ikustu zute Carlos Vela oso ondo dagoela ina, ez? Markelen pase hauekora, eta... Kruzatuta, bigarren atera. Hale, 0-1, irabazten. Bueno, ventaja aplikatu du. Aix. Bien, Antoine. Txorakeri hoi egiten latu edet. Ze. Kontuz. Ze geski defenditu beten hor. Ze geski. Talka egin duelako defentsan aurka, bestela. Hora jo, bai. Justu estu itzultzen ari zen. Baina, fora jo da. Zenbait, jolazak ez du jokoz kanpokotan inoiz faiatzen. Ni dakian ez bentzete. Eta zenbait ikusitut, zenbait jokoz kanpo, gertatu zaizkit, justu zienago, vamos, imposibleak zirenak pertsona batik ikustea. Pertsona bateko. Uiiiish, Baselina. Agerretxeren huekora pasea, eta... Ai... Bueno, esaten nahi nitzena, jokozkanpoak zenbait... Ba... Oso justuak. Eta... Ba, berak zeunenez, jolazak kalkulatu egingo ditu posizioan arabera, eta zea... Horrela atea, eta... Ez dela... Ezinezkoa irena. Portero... Vale. Apa, Charlie... Markel... Hemen dela behia... Antoine... Erdira jokatuko, Xabi... Pardo... Iriki bestaldera... Pareta jokatzea nahi nuen. Ez zaiterten. Golazo. Ederra benetan. Ederra. Pase albueko hori Baselinakin hau agerretxekiten den hori gustatzen zain mordoa hola jokatzea. Da Rubenek kontrol ederra eta definizioa ezin hobea. Poste eta barrura. Ederki, 0-2. Itxura hona dauka partiduak. Horke eski egin dut, porque zentralakin eta ertenaiz eta lateralare joan egin data. Aguantatu Agirretxe. Atzeraz. Ez da izatik atzera itzultzen azinez. Pase hori behitzela arriskutzua. Iaia laportuet. Kakazarra. Stevanovic hau realan etzen hor? Bera da? Ez dakit.
Izan ez, Elche ez dut asko segitzen. Dakizkit hori, Manu del Moral eta haue daudela. Baina hori, lehen urtean lehen mailan zabiztelako, ez? Bestela. Kakazarra, gol hori. Beti izaten da edarra, ez? Partidu, atea zerora ustea, baina. Ikusi zute, despiste bat eta gol bat. Eta hemen ezin da oain beste gol baten bila joan bernaiz, ze partidu ez da utxita eta beste batekin empatatu izakete errex. Eta empateak ez digu zertako balio. Por cierto, en bideo bioko izuet, a ber, astelenean, no? Eta asteazkenean, bai uste asteazkenean jokatzen duela Championsa Leverkusenen aurka, ba egun hortan ioko izuet, ba hemen Championseko lelena, zeuruenez. Mira, Rubén. Kakazarra. Kauen, pasatzeko mandiot, belari eta kanpora botatu usta izatik. Presionatu, presionatu. Ai. Charlie. Ez, txarra. Ez da pasere bate hona izan. Belak eskatu egin dit, ez? Eskuakin eta pentsatuet desmarkea botako zuela. Baina ez du funtzionatu. Epa. Mira, Xabi. Jo, handik hor daudizte. Jaiki gabe. Lesionatu inotea da? Oantxo behitukoet. Agerretxe zan, ez? Bai, agerretxe lesionatu inda. Bazpare aldatu ingot, ez dakit lesionatuta daun. O golpea daukan, baina bazpare aldatu ingoet. Eta Seferovic zartukoet. Badazpada, porque gero ez nahi lesio handirik izatea. Ze temporada luzea da, eta... Uish. Ez apardo hori. Mango diot. Uish. Ez da izatik hor kagada bat egin dut defentzakin aurregi hartetzea. Eta buruak ez joatea. Pas azkar. Mira, Markel. Guada. Kendu inditelako, porque agerretxe desmarka izan botatzen eta ikusitan naukan ja. Mira, bela. Uish! Kakazarra! Goregi harten zait.
Ba, egia esan presionatu indit asko defentzak hor gainea, etorrita, eta pentsatzeit tiro errezare etzala izango. Seferovic. Zapun... nora esateu? Zapunaru data. Raro esaten du. Manola. Bueno, eta izen inglesak ez dizutu zuelako entzun asko. Ze... bastante golotza ematen du. Ze hauza da, komentatzen gustatzea edo ez? Nahi adibizetzea gustatzen, baina bueno. Baina gutxienez errespetu pixkat izan. Eta izenak ondo esan, jokalariena. Oda, ez da gauza zaila ozea. Edo gauzat esaten dezuna guztokoa nago, ez esan detan bezala. Da, errespetua izatea pertsona bati. Bueno, pertsonari eta talde hortako zalei pentsatzen dut, eta futbola jokoa jolastuko dute guztiei, ze jolas batea tipatu hain... Zea, bon, nik 50 euroan lortu nuen, baina jendeak 50 erosten dute, 50 euro pagatu, eta tipate otea ez dakiena izena esaten, ba, pixkel lotza harria da. Hartu. Oi, golazoa! Dela Bellak. Hazi golazoa. Area kanpotik eskuadra sartu du. Buah! Ederra. Eta, bat 3-86an. Eta bueno, ja esan dezaket, partidua itxita dauela, irabezita. Aldaketa egingo dut. Denbora pixak galtzeko eta zenbait jokaleriri emateko baita denbora. A ber. Ruen Pardo kendu. Eta sartuko dut Granero. Eta Xabi Preto kenduko dut. Bai, eta Zurutuza. Bi aldaketa hauek egingo ditut. Pardo gaina gol bat sartu du, edarki. A ber, ba. Ez da gitzeatik egiteitu entzten behai galdaketak, denbora galduko dute, bagarrik. Bueno, hause defenditu eta zeurunez bukaera pitatuko. Ez golik ez hartzea, bentsat. Bien. Mira, Seferovic. Zurutu zaintza korrika, ostia, ontsa sartu aiz eta. Ez kanpora ba. Eta bukatu da. Beste parti bat irazita, Elche bat, Erreala 3. Golak leherena Bela sartu du. Bigarrena Ruen Pardok. Gero Estebanovicek deskantzuan aurretik sartu du bat. Eta 86an Dela Bellak Kriston Zapatazoa eman da, eskuadran sartu du. Eta bueno, partiduko momenturik honena ikusiko ditugu. Ederra opazea, Markelena eta Belaren gola. Hemen beraien aukera bat. Gero hemen Ruen Pardoren gola. Ederra baita ere gola. Egia za 3 golak izan dira politak. Hau bere gola. Eta hau. Buah, ze gola. Eta bueno, horiek izan dira.
A ber, Markel Bergara partiduko onena, eta rendimentu onena dela biak. Ruen Pardok 8,2, nota ona. Eta, bueno, begiratuko dugu klasifikazio nola doan. Seferovic consigue la salida del Real Sociedad. Zer da. Incorporada la disciplina. Ez dakit, pentsatzen zaizan gala. Jokatu egin dula. Esateko. Tablas. Atleti lehen. Madrid biharren eta Reala hirugarren. Bueno, ondo hasi gea. 6 puntu. 6 puntu hiru hori bakarri dauzkagu. Eta, bueno. Eta hurrengo partidua, a ber, kalendario. Non gaude, Elche, bai, eta Atletico Madrid, solamente falta ira, Levante. Eta gero, bufa, ba ez dute karriko hortaz, lehen esan dut, baina ez dute karriko aurrengoa Championseko partidua. Eta nahi nuen ez, kointziditzen jutea ez, partidua ezakin. Baina igual ezingo du. Baina, itxoine. Igandea, astelena, astea artea eta asteazkena. Ea hori indizakedan. Ea eguneko partidu bat igotzen dudan eta asteazkenarako iristen naizen Shakhtarren kontra egiteko. Saiatuko naiz, eta ea lortzen duan. Eta bueno, onaino, gaurkoan, komentatu zeirutzen zaizuen, espero zuen goztoko izatea, eta